Zaharretxindien dia dineko jentetia Maiane eta Hortzi. Maiane jatzartzin ohartu da, laurenen handiko zaspehuntan Hortzi ohin sartu zeiola. Maiane hasten Timona Kobla sortziko tipi. Sartu orduko nere, loen ametxean, segidan sartzen zara, nere oatzean. Eta hori sustoa, goizean esnatzean, hotza egiten aldu gure zarretxean. Bakarrik egoteaz, bilduturik nago, eta burua ere galtzen dut zeharo. Gainera hemen joaten dira 3 grado, zure gozotasuna nahiago dut jabo. Nere goxotasuna duzula nahiago, eta orduan gauak nerekin igaro. Baina arazotxo bat hemen Hortzi dago, kontuz ibili zaite ezkonduta nago. Kontuz ibili zaite ezkonduta nago. Banekien etzela, emazte prestua, ta ez dula errespetatzen honek debekua. Berekin sartu eta gero estua, beti toki berean da zure eskua.